Festa garaian, herri askotan, arrantza txapelketak ospatzen dira. Heldu zein umeei zuzendutako jarduera honetan, arrain gehien, handien eta pisutsuenak arrantzatzen dituzten lehiakideak izendatzen dira irabazle. Iziri dago? Bai, bestela ez da mugitzen uretan eta ez da arraiak izatea. Gehio, sartu gehio. Eta moztu. Piskaz. Ba. Gutxio. Arrainek, jarduera honetan pairatzen dutena oso bortitza da. Lehenik, amuak alde batetik bestera zulatzen dizkie ahoa eta inguruak. Jarraian, zauri horretatik tira eginez uretatik ateratzen dira. Arrainek, uretatik kanpo, gizakiok uretan dugun arazo berbera dute arnasteko. Eta ondorioz, itotzen hasten dira. Batzuetan, ur pixka bat duen poltsa edo kubo batera sartzen dituzten. Jai batzorde batzuek, babestu egin dituzte txapelketa hauek. Arrainak itsasora bizirik bueltan botatzen direla argudiatuz. Baina, inork ez du hori bermatzen. Eta, hala balitz ere, animaliak oso ahul itzultzen dira itsasora. Estresaren, oxigeno faltaren eta zaurien ondorioz. Gehienak, uretara bueltatzean hil egiten dira. Beste animalien gandik ies egiteko gaitasun fisikoa murriztuta baitute. Eta ezin baitute zauriz beteriko ahoa jateko erabili. Arrantza txapelketa bakoitzean, ehunka biktima izan daitezke.